Kuako eskala politikoaren lehen egun honetan hainbat toki bisitatzeko aukera izan dugu, goizean ikapen egoitzan egon gara, eta bertan azaldu diegu sortuk Ezker Abertzaleak zen lan ildo dituen martxan eta zenolako erronkak ditugun eskuartean, eta besteak beste eskala politiko honetatik ere jaso nahi dugun eduki hori guztia garrantzitsua dela guretzat, eta IKPko ordezkariek azaldu digute Kuban azken urteotan egindako bilakaeraren berri eman digute eta sozialismoaren egokitzapenean egindako urratsak eta dituzten erronkak ere zeintzuk diren kontatu digute. Ondoren Santa Infigeniako hilerrira joan gara eta Kubako iraultzan zutabe izandako hainbat pertsonaren baguneetatik pasatu gara eta aukera izan dugu baiei omenalditxo moduko bat egiteko ere loreak eta utzita eta historiaren zati garrantzitsu bat jaso dugu bertako gidari esker, eta goizeko zati honetan azken zatian Siboneiko granjitara etorri gara. Bertan Moncadako kuartelaren aurkako erasoa diseinatu zen eta horrek izandako bilakaera eta orduan izandako gertakizunak zeintzuk izan diren jaso dugu, eta berezia izan da eraso horretan protagonistetako batzuk izan ziren emakumeen inguruan galdetu dugunean sortu den giroa eta egiten ari diren lanaren berri nola eman diguten, eta oraindik ere gu bezalaxe dituzten erronkak nola nabarmendu dizkiguten. Boniatoko CR-ko kideekin egoteko aukera izan dugu, bertan sekulako ongietorri egin digute, bertako produktu eta frutekin, eta aukera izan dugu Komite de Defensa de la Revoluzionen funtzionamendua zertan datzan ezagutzeko. Horiek dira, hain zuzen ere, Kubako bizitza komunitarioaren oinarria, eta pixka bat auzo eta herrietan biztanleak antolatzeko mekanismo gorena. Ikaragarria izan da eta gure herrira, Euskal Herrira eramateko irakaspen bat baino gehiago bate dugu bertatik. Santiagon gauden azken egun honetan, segundo frente eskualdera joan gara, eta bertan Raúl Castrok iraultzan zorutako mausoleoa bizitatzeko aukera izan dugu. Izan da sartzea eta ikusi dugu landareak, harriak, danak simbolikoki memoria historikoan edo Kubaren historia batera, historiaren parte batera edo eramaten gintuela. Asko daukagu ikasteko, Euskal Herrira eramateko asko daukagu memoria historikoaren lanketa bertan. Bertan ere Vilma Espinen hilotza ikusi dugu hainbesteen artean eta lorezkaintza egiteko aukera izan dugu. Mausolean ostean, joan gara Lezerrekin egoteko aukera eduki dugu, bera eskualdeko proiektu arduraduna da, eta berarekin toki garapenerako proiektu ezberdinak edo ikusteko aukera izan dugu. Gara Izozki fabrika batean, berez lijako fabrika batean, Kuba osoan dagoen fabrika bakarra, hezkuntza sistematik hainbat proiektu ezberdin ezagutu ditugu, eta asko oso interesgarria izan. Bazkal ostean, ANAPekin egoteko aukera ikaragarria eduki dugu. ANAP da Asociación Nacional de Agricultores Pequeños, eta berez hor funtzio ezberdinak azaldu dizkigute. Funtzio horien baitan dago agrikultoren edo lehenengo sektorearen ekoizpen guztia edo merkataratzen laguntzen, eta bestetik ere bai fabrikak, makinariak zelan erabiltzen dituzten, eta berena da fruta pilo eta zuku ikaragarri ona eman digutela, ikaragarri izan da gaurko eguna.